Ni Mertxe Mugika naiz, haizea ekako aholkularia, eta pozin dago, zuekin gaur, partekatuko dugulako abia egitasmoak 2025 egindako horren termin bango dizueko. Atzo izan zen euskararen eguna, zango duzu, zelako nobeladia izan duzu, bai. Eta gutariko asko, degon ginen egunen izea, euskararen alde, euskararen espatzeko antolatotako ekintzetan. Eta sarritan entzun eta gupe esan genuen, euskarak ez dutela bakarrik egun bakarra. Euskarak 260 egun dituela. Eta bai, horrela da, izan ere, biharamunean zerk eta euskarak batu aditu honetan. Izan ere, gaur ere baldokagu zer espatu. Urreko orduan, abiagitasunan 2025 egindako bidea baloratuko dugu, lorpenak partekatuko ditugu eta etorkizunari begira jarriko gara eta gainera indartuta aterako gara gaur hemendik. Abiagitasmoaren atzean Txorierriko mankomunitatea dago eta eskerrik asko benetan urte osoan zehar emandako babesagatik eta laguntzagatik. Eta era berean, ezin dugu ahaztu, Eusko Jaurlaritza eta Bizkaiko Foru Aldundia ere, egitasmoaren atzean daudela. Euren laguntzari barik proiektu hau ez litzateke izango gaur den komunitatea. Gainera, esan behar dugu, oindala urtebete bat aurkeztu genuela hemen, beraz bigarren urtea da, eta, ikusiko dugu moduen, badoa komunitatea handitzen. Jarraian, abiaren erakundeko babesletako ordezkariak entzuteko aukera izango ditugu eta horretarako oholtzara konbidatuko ditut, Jonander Aurrekoetxea, Txorierriko mankomunitateko presidentea, Jonander. Aitor Aldasoro, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailburu ordea, eta Isaac Ametaga, Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaria. Zuek jarri hemen, bai, mintze, bakoitzentza jarri dugu jarrikutxo bat. Eta hasiko naiz Jonander zurekin. Gero pasatuko diogu hitza Aitorri eta Aitorrek lekukoa pasatuko dio Izaki. 3 minutu daukazu ez bakoitzeak, nahi duzuen doinuan, nahi duzuena, komentatzen, esateko. Bale? Daki badabil. Badabil. Hori ja teknikarik. Bai. Zeu zer egingo, bai alasa. Seguro bai, ez eta egingo duzu bikain gainera. Egun guztioi eta eskerrik asko ona etortzeagaitik. Benetan da, pozik egotekoa, enpresak eta erakunde publikoak elkarlanean ikustea euskeraren inguruan. Mankomunitatean eta agaz Txorierrin, sinistuta gagoz, euskerak dan hartu beharko leukela. Kirola, merkataritza, kultura, aixialdia, baita enpresa munduan be. Iaz jaso zen abia proiektua. Enpresa batzuek begionez ikusi ebenea, merezi ebala euskerari tokia egitea euren egun konorean. Aurten be, enpresa horrek pauso berriak emoten dabiltza. Izan be, argi daukie berrikuntza teknologikoa ez dela bizi berritzeko bide bakarra. Eta lan egiteko modua be. Gaurkotzeko premina ikusten dabe. Eta hor, jakina, euskerak badauka bere lekoa. Beste enpresa batzuek be animatu dira aurten. Izaera ezberdineko enpresa dira. Arlo askotakoak. Ondo etorri. Pozik ikusten dugu gero eta gehiago direla eguneroko lanean euskera darabiltzan enpresak. Sarea gero eta zabalago da. Gure eskualde enpresa asko dagoz. Edugarriak hainbat alderditan. Azken urte bitan euskerari dagokionez be enpresa edugarriak daukaguz. Ona da bertako ereduak eukitea, hurbileko referentziak. Praktika honak sozialitu behar duguz, eta elkarren gandik ikasi. Eskertuta gagoz, gureaz gainera,
beste erakunde bi daukagu zelako bidelagun eta laguntzaile, Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundia. Alkarregaz urrunago helduko gara. Eskerrik asko, era berean, Aixe AEKako teknikariei. Beste eskualde batzuetan ikasi eta landutakoak ona ekartzeagaitik. Gero eta gehiago diratxo herri lan munduan euskaraz naturaltausanez egiteko espazioak. Oinarriak ezarrita dagoz, bai, baina asko daukagu egiteko oraindino. Gogotsu gagoz eta biztan dago hemengo hiloa ikusita ez garela bakarrak. Beraz, esan dugun lez, gauza berriak egiteko, baina importanteagoa da gauzak egiteko modu barriak asmatzea. Eta jakina, elkarregaz egitea bide honi. Atzo, Euskararen nazioarteko eguna izan zen. Eudelek proposatutako adierazpen instituzionalak garbi esaten dau. Aixialdea lan munduraino eta norbanakikoak erakundetaraino. Euskaraz hitz egiteko gunea erosoak sortzea unea da. Tamaitzeko erabidea sustatu duten ingurune bizia zaindu eta berriak irabazteko unea. Bueno, egunon, danoi, olakotan eskerrak ematen hasten da normalen jendea, eta, bueno, bai. Eskertu bai, baina, ni sakonago joan nahi nuke hausnarketan. Eta sakonago joan nahi nuke hausnarketan ze sinistutanago euskeragatik bakarrik egiten baldin bada, bidea ez dakit motxa izango da, baina behar bada aula izango da. Ze hizkuntza ez da soilik hizkuntza. Gure enpresatan eragin nahi baldin badegu, ezinbestekoa dana da izaera bat atzean edukitzea. Izaera hori, nik usten dut, balorei lotutako zerbait dela. Eta ondorioa da hizkuntza ezberdin bat hitz egiten degula. Eta hori sinisten ez baldin badegu, behar bada edozeinek bezala funtzionatuko dugu, hizkuntza berezi batetik, baina ez dugu nortasunetik jokatuko. Eta nekez iraungo dugu aurrerantza ez badegu sinisten izaera bat atzean dagola. Eta hemen eneko ikusten dut, eta bizkain nagoenez, inork pentsatzen du atletik bakarrik futbolak, atletiki bakarrik futbolak ematen diola, edo euskerak ematen diola, edo ez aldago izaera berezi bat. Ez altzaudete harro, ez zaudete esaten dez, ni realekoa naiz, baina ez altzaudete harro horrelako talde bat, balore batzuk dituenak, lurrari lotuta dagoenak, hori saiatzen danak gaur eta bihar hori aldarrikatzen. Eta gainera euskera baldin badu, baina badira atletik zale asko euskera ez dutenak, baina lurrekoak sentitzen direnak. Nik uste guk ezinbestekoa degula, enpresatatik, lan egiteko moduetatik, eta baita ere hizkuntzatik, ze hizkuntzak hori esan nahiko du. Zenbat enpresa ari dira dirutzak gastatzen berezitasun hori aurkitzea arren. Zenbat ezagutzen ditu logo berriak, publizitate marka berriak, merchandising berria, esateko mundu globalizatu hontan ni naiz bakarra. Eta nik uste dut guk berezkoa badegula zerbait aprobetxatu beharko genukena. Hau da, badaigu hizkuntza bat, baditugu gauzak ezberdin egiteko moduak, eta nik usten dut hori dela enpresa batek edo persona batek sinistu behar duena, eta bere barruari begira, bere buruari erantzun behar diona, merezi duen edo ez, ezberdintasun hortatik aurrera pausoak emateko eta edatzeko bera dena. Guretzat Jaurlaritzatik esan beharrik ez dago, lan mundua estrategikoa da. Estrategikoa da, lehen esan dedanakatik, ez talako hizkuntza bat soilik. Lan munduak euskalduna berezi izan du, lan egiteko moduagatik. Orduan, hori sinisten baldin badegu, gu sinistuta gaude eta horrekatik jarri dugu lanera izeneko proiektu bat, nun saretzeari ematen diogun garrantzia, abia bertan da, baina ez gaur zaudeten abia, baizik eta abia txori gehiago izango dituen abia.
jende gehiago izango duen abia. Eta horretan gu lagungarri izango gera, edo izan nahi dugu, bertaratuko gera eta jarraituko dugu bertatik bertara laguntzen, edo daukaguna ematen, baina nik usten dut benetako indarra ez dagoela erakundeetan. Guk lagundu genezake, baina gu makulu izango gera. Oinez egin behar duena beste norbait da, eta hori da enpresa, eta enpresako personak. Eta personak bere hausnarketatatik pentsatuta hizkuntzatik haratago zerbait gehiago duela eskaintzeko baita ere herri honi eta bere inguruari. Nik horrela ikusten dut, ez dut hizkuntza bakar bat ikusten, ez dut proiektu bakar bat ikusten. Eta gu kontziente izan behar dugu, hemengo enpresa asko eredu zeratela zuen inguruetan. Eta gure lana izango da eredugarritasun hori zabalago eramatea, eta elkar saretze hortan juntaizoak egitea edo elkartzea, ez da, eredu zeraten enpresa horiek. Bada asmo bat, udaberrian aurrera eman nahi deguna, eta hemengo enpresa batzuk ere aukeratuak izango zerate, edo eskatuko zaizueia preste egongo zinaketeketen zuen eskarmentu hori, zuen bailaratik haratago erakusteko. Zen ikusten dut, elkarlanean, leheno aipatu dan bezala, elkarlanean behar bada ez azkarrago, baina bai urrutira joateko parada izango dugu. Beraz, eskerrak ematen hasi naiz, eskerrak emango dizkitzuet jarraitzen baldin badezue, eta jarraitzen baldin badezue errotatik, muinetik lanean eta edatzen egiten ari zeraten hori, ze, nik usten dut ilusioa pizten duela horrelako proiektu baten atzean horrelako zerbait dagoenean, ez da? Berezitasun hori dagoenean. Mila esker. Egun on guztioi, ni beti esaten dut Txorierri eta inguru honetan etxean horretan dodala. Lagun eta ezagun asko ikusten dodaz eta beti da postekoa, ez? Batetik hemen batzen gaituena eta erakunde moduan batzen gaituena da euskara gizartearen arlo guztietan sustatzeko ardura izatea. Eta ardura horretan guztioi esker ona eta aitortza ezinbestekoak dira. 3 aste badaroaguz bueltaka Bizkaiko proiektuak eta ezagutzen, eta hainbat berbak urten daure egin dugu zen ekitaldi guztietan. Balio erantzia, zeharkakotasuna, alkarlana, erreferenteak, praktika onak, ziurtagiriak, era guztietako berbak, ez? Nik beste bi ekarri gure naukez aurrera, eta ez daki kontako zuenak horretarako balioko dauen, baina goizean egonaz buelta bat emoten, eta uste dut ulertuko dozuela. Uda izango zen, ze oporretan egon nintzen, eta bariku bat mungian, barikuetan plaza egoten da. Eta mungira joan nintzen. Eta mungian nagoela, errekadu batzuk egiten, eta bankura sartu nintzen. Eta bankuan, nire aurretik, hiladan, egoan 80 urtetik gorako andratxu bet. Eta nerviosa ikusten zen, aurrekoa behar bada lehiatilean egon zirenak ez esan ezagutzen, nik ezaguna nuen lehiatileko gixona, eta beratzen da tokatu jagonean, apur bat adi geratu nintzen eta dirua eskatu gotzon. Ez dakit zenbat diru, eta erderaz eskatu gotzon. Behar bada, berdira jakin bere ezekien Andrear. Eta emontzon diru hori, eta ez gotzon. Cuente usted que usted tiene que ser buen cuentista. Ez gotzon. Bueno, horregaz esan gure dut, batetik. Euskerak kontu gitxi eta zarata gitxi behar dituela. Hori batetik, ez? Eta berba gehiago, erabilera gehiago. Beste alde batetik, euskaldunen hortasuna, eszena horretan nik argeta garbi ikusten dut. Batetik, lotza. Beste batetik, aurrekoa, gu baino,
gehiago izatearen pentsaera hori. Baina, alde honak bere baditu, ez? Batetik benetakotasuna, Andratxu Areri benetan urteotzon esan guri zen zauena, alkarru lertzea, ze aurrekoak ikusi zauenean euskaldun esala, euskeraz zuzendu jakon, eta beste batetik bihotza, eta Andraaren bihotza, Bizkaiko bihotza eta Txorierriren bihotza euskaldunak dira, ez? Bihotzaz berbaiten dugunean, zer esan gure dugu? Euskararen erronka nagusietako bat erakartea dela. Eta norbait erakarteko bihotza ikutu behar dutzezu. Hemen, kapaz izan zari, zazpi hitzarmenkide barriri bihotza ikutzeko. Orduan, benetan posgarria da, segidu daigun bardin, eta alboan izango gaitu zuela baino ez. Eskerrik asko hiruroi, eta ja jarri zaitezke hortze behian, eta eskerrik... Eta hori, eskerrik asko zuen hitzengatik, zuen babesagatik, eta gu jarraituko dugu guk jentia bihotzera hurbiltzen eta gure ganatzen. Aurrera egingo dugu eta momentu berezitxo batera heldu gara. Hemen ja Aitorrek aurreratu dau Eneko Bobeda dagoela. Eta ja aurreratuko dugu 7 hitzarmenkide berrien artean bat Aleti izango dela. Gero beste 6ak itxaron egin beharko dugu apur bat. Athletic Club, ni zer esango du ni bai naiz Aleti zalea, Aitor. Eta Athletic Club, ez da ohiko erakunde bat Bizkaian, inkluso esango nuke Euskal Herrian be, eta Jose Resanik ez, Txorierrin ez, Athletic Club, Lezama, hortze pasioa eta nortasun ikurra da. Eta, gupozik, abiakide egingo direlako, baina abiakide egin dira lehendik ere Euskara presente izan dutelako. Athletic Euskara plana dauka gaur egun, niko goratzen dut Iribarri irakurri niola, behin baino, biritanero irakurrita daukat, berak Euskarara ekarri zituela futbolerekin lotutako hainbat berba, aintzindari izan zen horrekin. Atzoko partiduan ere atara egin zen pankarta bat nun esaten zuen Euskarak behar gaitu, eta guk esan alduguna da, guk ere Euskara behar dugula. Baina, nik alde batera itziko ditu nire kontuak eta Eneko Bobedari esango diot igotzeko gora, eta bera kontatuko digu. Korri, Eneko. Eneko, nire ebintzei, hemendik egingo duzu, ez da? Bai, itxikotzu zelan ez. Eneko Lezamako zuzendaria da. Eta hau guro eta probat azpimarratzea, ez da euskara arduraduna, zuzendaria. Eta horrek ere adierazten dau, Athletic ze garrantzia ematen dion benetan euskarari. Lehen komentatu dit apur bat urduri dagoela. Eta nik esan dira, lasaituko. Gero ingo da primeran. Eta gainera, guk badaukagu, Enekok eta badaukagu, batzen gaituen, Athletic zalea da, Euskal zalea da, eta gainera Durango aldekoa da, eta nibe bai. Beraz, zozer batu gaitu hemen. Eneko, zurea da hitza. Eskerrik asko olako kariñoaz egindako sarrera gaitik, eskerrik asko zuok danoi bebai hemen egotea gaitik, eta eskerrik asko abia proiektuari eta abia proiektuaren alde bultzaka zabizen guztioi Athletic kontutan eukitxarren eta komunidade honen barruan espazio bat eskaintzearren. Eta bestaldetik eskerrik asko bebai, ze programa irakurri dut eta leloa Eneko Bobeda ipini duzu euskaraz denok irabazle,
Atzo euskeraren eguna izen zen, baina gu peuki ginen, beste mota bateko ekitalditxu bat San Mamesen, eta ondo dago, animoak apurtxu bat igoteko, irabazle sentitzea egunero. Egia esan, Aitorrek espitxaren erdia nipaino garbia usteote ganera egin dauela. Enpresa munduari buruz gabiz, baina alde horretatik usteote nortasuna urten dau, komunidadea urten dau, eta alde horretatik usteot atletikek eta atletiken izenean berba egiten dugunok abantaila handi samarra dekogula, berezi izate horretan, bakar izate horretan, naiz eta hortik bueltaka inglesezko lelo bat dabilen, bidearen erdia esan bezala eginda dekogu. Baina gainera horretaz aparte, zorionez edo zoritxarrez futbolak daukan ikusgarritasunari esker, erreferentzialtasunarekiko uste dut badagokigula konpromiso bat izatea. Eta alde horretatik, gure besoak zabaltzen dotzu eguz, hemen inguruko auzokideoi, bultzaka segitzeko eta aldogun neinean, daukagun altxorrau, erabiltzeko, sustatzeko, bultzatzeko eta bizirik mantentzeko. Eneko, mila esker zure berbagatik, eta gaur gainera kontua zen berba egitea euskararen inguruan, ez beste arlo batean. Baina etorriko dira horiek ere eta egun hobeagoak. Eta jarraitu bide horretatik, lehen esan dugu moduen referentzia zarete, eta referentzia zarete gainera, nire ustez, gaztetxo askorentzat, eta gaztetxoa dira gure etorkizuna ere, beraz, animo, eta gu jarraituko dugu gainera zuekin sakontzen, eta batzutan igual apurtxo bat estutzen bebai. Baina, dana bihotzetik egingo dugu, Bale, aurrera egingo dugu, eta lehen esan dut, 2025ko urtea oparoa izan dela, oparoa izan dela abiarentzat, eta ez dut esan esatearren, baizik eta oin zenbaki batzu jarriko ditut mai gainean, zenbakiak ere ematen digutelako lanaren tamaina eta zer egin dugunean argazkia. Gaur egun, abiak, gaur, abenduaren 4an, 21 enpresa eta erakundek osatzen dute abia komunitatea. Horietatik 7 orain aurten batu dira. Gogoz eta gainera ilusioz. Eta gainera lan erreza izan da. Joan gara, proposatu diegu, beste batzuen laguntzarekit eta proposatu diegu zer dagoen horren atzian, eta esan dute, bai, kontatu gurekin, aurrera egingo dugu. Zermenkide berri bat ezagutu duzuela, gero besteak. 2025an ere Euskaraldiaren urtea izan zen, eta orduko abiako 14 enpresek guztiek, hau da, pleno osoa, parte hartu duzue Euskaraldian. Euskaraldiko leloa izan zen, elkarrekin egingo dugu, eta benetan, Txorierrin elkarrekin egin genuen. Eta ederra izan zen, hori elkarrekin egite hori, argazkiak, bakoitzaren bestearen berri izatea, hori, elkarlana benetan aurreratan. Nire aldetik zer, bi basuek. Bestetik, proiektu sendoagoak martxan jartzeko grina eta hori zegoenez, Eusko Jaurlaritzako lanitz diru laguntzara ere 6 proiektu aurkeztu dira abiaren bitartez.
Hoiek tartean, hizkuntza politikak definitu dira, euskera planak ere osatu dira, barne komunikazioan ere hainbat aurrerapen egin dira, bezeroari arreta euskeraz emateko bideak landu dira, euskera tratuak atzo amaitu ziren, horre biligara pultserita batekin, to inkluido batek baino gaixo pentsatuko zuen zer jartzen du ez. Ez dakit, eskaunfon, euskeraz ari gara, erolako, Eta beti azpimarratzea gustatzen zaiguna olako proiektuetan, zuek enpresak eta erakundeak zaretela alderdi indartsuenak eta horrela izatea espero dugula 2026an ere. Eta nik esatea baino askoz ere interesgarrioa izaten da abiako kideen esperientziak ezagutzea, orain benetako praktika onak erdigunera ekarriko ditugu eta abiako kide diren 3 enpresako ordezkariak oholtzara konbidatuko ditut. Beraz, izenak ondo esaten ditudan. Eskunfonetik Jon Gurutzek. Patxikop enpresatik Galder Uriarte. Eta Ondoan enpresatik Arantxa Tebas. Gaur beste 3 iraginditu era, batzutan olakoak aprobetsatu egin behar ditut. Lehenengo eta behin, eskerrik asko gurekin hemen egoteagatik. Lehenengo, 3rontzat galdera berdina botako dizuet. Batzuk ezagunak, beste batzuk ezen beste igual. Kontatu modu laburrean, nortzu zareten eta zer egiten duzuen. Zein dan zuren produzio, zer dan zuen enpresaren egiten duzuena. Igual, Arantxa, nire onduan zaudenez? Ni Arantxa Tebas naz, Ondoan Esikopeko presidentea. Ondoan taldean instalakuntzak, ingurugiroa eta prebentzio planetan dihardugu eta taldea osatzen dugu 460 pertsona inguru, batzuk Euskal Herrian eta beste batzuk Euskal Herritik kanpo, eta gogotsu, zatoz. Bale, produzioa, ikusi duzu instalakuntzak, 430 langile, ez da gutxe. Jon? Ni Jon naiz. Beraz, Skunkfunk FKkoa. Ezagutuko duzuen marka, 25 urte sortu zen. Larrabetzun gaude, marka Gernikan sortu zen. Eta saltzen dugu Europan, Alemanian, Frantzian, Estatu Espainolean, baita ere Estatu Batuetan. Eta hemen gaude, bizirik oraindik, moda mundu hortan. Eta, gero kontatzen dauzuet, euskararen inguruan egiten duguna. Bale, eskerrik asko, ezaguna nork ez dauka eskunfun zozer, bere fondo da armario, besterik espada. Galder, Patxikop. Ni Patxikopetik nator, ni Galder naz, Patxikopeko zuzendaria, eta guk hemen Bizkaian Garagardoaren ingurutik hasi ginen, banatzaileak gara, baina Garagardoaz aparte ere beste 4.000 referentzi baditugu eta ostalaritza guztian ibiltzen gara produktu hauek eramaten. Ia 100 langile gara eta gure lurralde eremua batez be Txorierrin jaio ginen. Eta orain Duran Galdera, Uribe Kosta, Bilbo, Barakaldo, Bizkaia guztian zehar postasuna eramaten, eta orain euskera bai. Eta hori horrela da, ni Duran Galdean ikusi doia, behin baina goiagotan Patxikop banatzailea, eta karo, Belarri Epini, eta behintzet entzuten da, beraz, hori horrela da. Patxi, zurekin jarraituko dut. Badakigu zuek aurten hizkuntza politika adostu duzuela, baina kasu honetan arreta jarri izan duzuela langileen arteko
euskeraren erabileran eman dituzuen aurrerapenetan. Gainera, kontuan hartu behar da, zuen langile batzuk, jatorriz ez direla euskaldunak, aniztasuna dagoela zuen langileen artean, eta era berean, bezero euskaldunei euskarazko arreta eman nahi gura izaten duzuela. Zelan hasi zarete hori bideratzen? Hizkuntza aniztasuna langileen artean, baina bezeroei arreta euskaraz. Bai, lehenik eta behin, aurten gure urte hurrena da, 40 urte betetzen ditugu, eta gure lema bai, gure leloa moldatu dugu, 40 urte gertu, gure bai patxi izena dekogu, enpresa bezala, horrek gure nortasuna eta gure jatorrearen inguruan beti egonda euskara, eta esan dudan bezala gure lema moldatu dugu aurten urte horrenera, eta 40 urte gertu. Gertu hitzak badauzka esan nahi ezberdinak. Gertu hitza da hurbilekoa, gertu hitzak esan nahi du preste egotea bai, gertu egotea gauzak egiteko, eta horrekin batera lotuta guk ere euskararen inguruan gure zerbitzua arreta bebai, kalitatezkoa izateko, euskera izan behar gendun bebai zainduta, ez? Eta esan duzun bezala, jatorriz eta hizkuntzaz ere, gure enpresan jende asko dauzkagu, ez? Anitzak gara ere horretan. Beti izan gara hemen Txorierrikoak, esan dudan bezala, Lezaman jaio ginen, Zamudion hasi, eta orain Derio eta Zamudio bitartean kokatuta gauz, hor mugan, ez dakigu nongoak garen, baina hor gauz. Eta, asko hasi gara, eta eguneroko prisak eta askotan ez gaitu itxi euskarak behar duen lekua eta harreta eman. Eta abiari esker eta hausnarketa desberdinekin dinamika ezberdinak jarri ditugu martxan, ez? Euskara tratuak euskaldun iztunekaz eta egunon hiztegia erdaldun iztunekaz. Eta, egia esan oso pozik gauz, ze enpresako langile guztiek parte hartu dute, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina denak hartu dute ondo, eta pozik gauz. Euskara tratuekin, tratu horiek bakotxak bere buruarekin tratu bat edo tratua egiten dau, eta guk bebai egin duguna da, gero kanpora begiratuta, tratu hori mantentzea, ez? Adibidez, kafetegian edo kafe hartuteko orduan, etortzen den jende guztiarekin, euskaraz egitea. Edo arratsaldeetan, norbait etorten danean, lehenengo hitza euskaraz izatea, ez? Eta adibidez bebai, administrazioan, arreta telefonoa hartzen dutenean, lehenengo hitzak beti euskaraz dira. Horrela, gonbidatzen ditugu bebai, euskaraz egiteko, ez? Lotxa hori galtzeko. Eta gero bereziki nabarmendu nahiko nuke banatzaileen konpromesua, ez? Azkenean hor badaukagu jatorriz berdineko jende asko, Ameriketakoak, Europakoak, eta, ez dakit izan alden edo ez, baina hor, historikoki beti egon dira prejuizio batzuk, ez, euskararen inguruan, eta, igual, sortez ez dauzkagu orain, ez, eta, oso ondo hartu dute, egunon hiztegia erabili dute, eta, hori, pultserak, todo incluidokoak, ez, eta oso ondo hartu dute. Eta, txantxa bezala euren artean erabilia arren, itxasko euskeraz ikasi dute. Eta anekdota bezala, orain del pasan astean, banatzaile bi egon ziren taberna baten,
eta bezeroari gauzak eramaten, eta, bueno, beste prozesuko pertsona bat hurbildu zen, kafe bat hartuten, ez, eta ziren lankideak ondoan. Eta tabernako ardunagaz euskara txitsi egiten egon hasi zen pertsona hau, eta banatzaile biek poltsikotik atera zuten egunen hiztegia, ez? Eta hor bai hitzak ikusten eta zer dabilen esaten, hori interesa ipinten. Eta, bueno, pozik gauz dinamika honekin. Et gero bai gure instalazioetan jarri ditugu hainbat irudi eta ikusteko gauzak nola hori euskara egin nahi duenak ez dauk badaukala aukera hori egiteko, ez? Osea, gu prest gaudela euskaraz jarraitzeko. Eta hori da egin ditugun dinamikak. Bai. Pista batzuk ematen digu zelan burutzen ditugun olako ekimenak eta modu ludiko batean zelan doazen ere euskerara hurbiltzen. Eskunfunera egingo du salto eta Jon, zuek modako enpresa ezagun bezala, autua egin zenuten eta egiten duzue gaur egun ere lurraldeekiko eta euskararekin lotura eraikitzea zuen markan, bai? Nortasuna eta identitatea nik esango nuke markan txertatuta dagoela. Baina zergaitik egin duzue lotura hori? Ze hausnarketa egon da horren atzean? Hausnarketa baino hasieratik zerbait naturala da. Sortzailea bera, Mikel, Gernikarra da, euskaldun petoa, eta beti izan du, eta hasierako taldea ere oso euskalduna izan da. Gaur egun 40 bat gara hemen Larrabetzun, eta gehienak euskaldunak dira, gehienak bizkaitarrak, beste batzuk iparraldekoak, ni edo ene arreba, eta urteekin bihurtu da, naiz eta hasiera asmoa ez izan, bihurtu da balore bat merkatuan. Ez dugu desinaitzen ikurriña batekin, edo ez gira kukusumusu bat, ez? Euskal nortasun horiek ez dugu prenetara eramaiten. Hala ere bihurtu da eta jendeak eta bezeroek lotzen gaituzte Euskal Herriko nortasunaekin. Eta kanpoko merkatuetan, Alemanian edo Frantzian jendeak badaki, gu Espainiakoak ez garela, baizik eta Euskal Herrikoak, eta hori da zaintzen dugun zerbait ere. Dola gutxi Pariseko moda festivalan ginen, gure moda desfilean pilota zen oreka zen gaia eta pilota inguruan. Eta beti erabiltzen ditugu apur bat aukera horiek ere euskara kanpora eramaiteko, bisibilitate eman emaitea euskarari moda mundu hortan, kokatzean horazbait, euskara hor. Eta ara, baina enetako importantena barnean guk egiten duguna, zenta ez du balio aldigerakatzea edo ez du balio hori komunikatzea gu barnean ez baldin badugu bizitzen. Orduan gehien zaintzen duguna guk taldeak euskaraz aritzea eta dinamika hortan izaera aipatu duzu eta nortasuna izan dadila ere taldean eta benetakoa. Zuten da, bai ez? Arantza, orain zure txanda. Zuek 2023an arrobi diploma eskuratu zenuten. Orain, bikainerako pausua ematea prestatzen ari zarete. Zelan baloratzen duzue diplomaren eskuratzeko prozesua eta horrek eskaintzen dizuena? Eta bikain lortzeko prestatzen ari zareten neurri hori lan nagusia zeintzuk izan dira? Animatu dimar duzu jentia olako ziurtagiri mundura salto egiteko. Gu 2 urte daramagu arrobi agiri horrekin,
eta horren inguruan lanean gabiltza, apur bat lantzen, horreri edo egindako lan horrekin, zein izango diren urrengo pausuak. Gu bai daukagu helburu bezala bikain edo erreferentzi bezala bikain ziurtagiri hori, baina ondino lanean lehenengo pausuak eman baino leno, beste batzuk egiten ari gara, ez? Barne azterketa bat egin dugu, ondoan, Zamudion gaude, parke teknologikoan, eta bertan, garen guztien erdiak gaude, gutxi gora bera, eta orduan, Galderrek esan duen bezala, toki ezberdinetako jendeak daukagu, orduan, hortan gabiltza. Lehenengo dakitenak jakin dezaten, euskara ikasteko aukera jende asko hartu du, eta orduan, bikainerako bide hori egiten gabiltzan einean, joango gara zuen laguntzakin, bideratzen. Baina hori, momentuz prestakuntza hori egin baino leno, beste lan batzuk egiten ari gara. Gainera, gure laguntzarekin, seguro bide horretan, igual, datorren urtean zergatik ez, esaten dugu begira, bikain ziurtagiria eskuratu dute. Bueno, oin labur eta 60 eskatuko dizuet, urtea amaitzear dago, eta 2026-erako, zein dan zuen erronka nagusia euskararekin lotuta. Zer gustatuko litzaizuken zuen enpresetan 2026an, datorren urtean ona gora etortzen bazarete, kontatzea, eropartekatzea guztiekin. Erronka, bat. Galdera sorpresa da hori. Bai, pentsatu dut, galdera sorpresa. Bueno, hain sorpresa ez da, erronkak euskararekin, Bai, ni hasiko naz. Gure erronka urrengo urterako eta urrengo urteetarako, aurten hasi garen dinamika honi jarraipen bat ematea da, batez be. Aurten ordenatu dugu, antolatu dugu, hizkuntza politika jarri dugu, euskara batzordea sortu dugu, eta modu ordenatu batean hasi gara orain euskara enpresa barruan sartzen, ez? Estrategia barruan sartu dugu, honen inguruan hausnarketa egin dugu bai, eta orain gure duguna da jendeak barneratzea, zergaitik eta zertarako dagoen euskara gure enpresan, ez? Guren jatorrian eta gure nortasunean hor dagoela, eta horrek badaukala balio bat, askotan ez neurtzeko zaila dena, baina onura asko ekartzen gaituenak. Hori da gure erronka. Jon, pentsatu duzu ja? Bai, ja está. Ja está. Ez, behar dut 2016ra itzuli. 2016an egin genuen Eluiar Fondazioarekin eksperimentu eder bat kontatzen dizutzen, eta uste dut zuen enpresetan ere interesgarria zen. Departamentu bakoitzak eusle bat, ezarri genuen eusle programa deitzen zen. Eta bozkatu genuen departamentu bakoitzeko eusle bat. Egun osoan eta egon horrekin euskari eusten ziona. Eta 2 hilabetez edo. Eta astero bozkatzen genuen, nota bat emaiten genuen bere lana nola egin zuen. Eta neurtu genuen hori hasi baino lehen mintzagrama baten bitartez, eta 6 hilabete berantago berriz mintzagrama batekin, eta ikusi genuen hobekuntza bat, argi. Eta hene beldurra zen 8 urte pastu ziela, eta abiari esker berriz egin dugu aurten mintzagrama, eta hene beldurra zen, emaitza zen izango zen. Baina positiboa izan da, eta 2017tik ona, ikusten den soilik euskaraz egiten dugunok gure portzentaia igo dela, eta soilik gazteleraz egiten dutenak bera joan dela. Erronka 2026 urrengo mintzagraman dinamika hortan segitzea.
Eta Ondo, mintzagrama zenbat eta berdeago... mintzagramak ez du gezurrik. Ez, hori da, hori horrela da, eta gainera hori ez, guk animatzen dugu, enpresa askotan, egin ezazue, mintzagrama, ze horrek ematen da, oi ba, apuntatu dut. Eta horman gero. Eta horlan, gainera haundi, bini eta hori. Eskerrik asko, Jon, eta Arantza, zein da? Gure erronka, gurenean hizkuntza asko ezagutzen dira, entzuten dira, bai marrokiera, katalana, inglesa, frantsesa, leku ezberdinetan gaude eta bertako lankidekin, beste hizkuntzekin harreman handia daukagu, ezta? Baina agian bertan gaudenak eta etortzen direnak, lehen ikutu hori, lehen egunon hori, lehen gero arte edo lehen denon artean finkatzea, agian hori izan daiteke erronka, gurenean bai Rusiarrak, leku guztietako ingenieroak gehienak, eta orduan beraiek mundu globalizatu hontan jaio eta lanean dihardutenez, agian ez dute hori ondo bereizten, ondoanen sartzenaz, eta buenos días. Eta erronka agian izan daiteke hori, danak ikutu hori barneratzea. Bueno, entzun dituzue, erronkak zer egiten duten, mila esker hiruroi, eta gartzalo gero bat. Bueno, egingo dugu aurrera, eta iritsi gara ekitaldiaren momentorik eta gorenera ero. Ezagutuko ditugulako, zeintzuk batuko diren 2025ko urte honetan, ze enpresa batuko diren abia proiektora. Lehen aurreratu 7 enpresa gehituko dira, bat dagoeneko ja ezagutu duzue. Eta orain hasiko gara beste 6 ezagutzera, eta sinatuko dute konpromisua. Prestatu egin behar dugu. Jonander, zu etorri, zekau zurekin sinatzen da bia. Hau bai. Ni joango naiz deitzen, eta Jonanderrekin batera sinatuko duzue, eta oroigarri... Ez esan da, baina ez dut ikust, nun da ba? Oroigarria karpeta barruen da, pentsatu dut holan etxera eramateko errezagoa izango da orduen. Bueno, lehen lengua, baina ezagutzen dugunez, Athletic Club etorriko da, eta eneko berriro gora zalo bero bat, eta sinatu ala mesedez geratu hemen, goian, bale? Eta orain, Gorka Uriarte Txakolindegiko ordezkaria mesedez? Gorka Uriarte, ez dago? Endago, bai. Zu ere, hurbildu, eta Lezamatik Larrabetzura goaz, bai? Gorka? Jo, parkatu, aldatu dizut abizena Izagirre, en fin, nire sogarri bada, zer egingo diogo ba. Eta jarraituko dugu Magalarte Zamudio Txakolindegia, ordezkaria mesedez. Beraz,
Larrabetzutik Lezamara, eta joan dadia ja prestatzen Magalarte Lezama txakolindegia. Sinaketa importantea da, Eta bat egingo dau, abia egitasmoarekin Delikas enpresak, baina gaur ezin izan du ona etorri, euren produzioa zein den ezagututa, imaginatzen duzu, Gabonetarako lanean jotakeari direla, baina bai egin dutela bat gurekin eta sinatu dabi, Jarraituko dugu aurrera eta Delikas Larrabetzun dau eta Lezamara bueltatuko gara, Basalan enpresako ordezkaria. Eta azkena, baina aurten, gehiago hurbilduko direlako, Ingetin, parke teknologikoan daude kokatuta. Parke teknologikoa Zamudion, ez da? Baina Zamudion dago parke teknologikoa batzuk esaten da bie, hortze dagoela, bada espadan, Zamudio. Bueno, jazta, gaurko sorpresa, ezagutu duzue. Haue dira, zazpiak, kenduta Delikas gaur gurekin ez dara, txalo bero-bero bat beraientzat. Eta, argazki bat eurek, eta hori posik, ondo etorriak, eta ongi etorriak abia komunitatera, eta txaloa berriro. Eta begira, orain, ingo duguna da, abiako hitzarmenkide guztiek, hemen zaudeten guztiok, gora igo, abiako sustatzaileak ere, mesedez, igo gora, eta tarako dugu argazki familia. Eta joango gara amaitzen. Zine egiten daizuet. Beraz, igo, zatzaileak, Aitor, sustatzailea, Aitor, ero Sonia, baina, ero Sonia bebai, Sonia zu bebai, torri. Bueno, eta bueno, hau bai da argazki potentea, osea, Txorierrin ere, bagoaz, apurka-apurka lan mundua gero eta euskaldunagoa izaten bidean, txalo bero bat, bai, eta baina, bueno, behin argazkiak atarata, nahi badozue altzau, baina jarraitu hemen. Dinot, igual apur bat inkomodu izaten dalako, ni behintzat egoten az apur bat inkomoda horrela. Amaitzen joateko kontutxu, pare bat kontutxu. Bat, holako horritxo bat izan dozue, danok, hortze, bai, zuen jarlekuan, eta zuen ezerlekuetan, eta kontua da, hor, aparte de gaurko egitaraua, dauela QR kode bat. Bueno, proposamen bat luzatuko dizuet.
abia ere modernizatu da, eta ja mundu digitalera salto egin dugu, eta orduan, igual animatzen mazarete, atara zuen mobila, eta abiaren jarraitzaile izatera animatzen zaituztet, gaur aurkeztu dugu webgunea, eta gainera LinkedIn profila. Atzo uste dut, 27-30 jarraitzailero zituela abiak, eta gaur, esan du, hemen gauden guztiok, eta gure inguruko guztiei izaten badiogu animatu parte hartzen, igual, Gabon apainolen, 150 jarraitzaile izan gaitezke. Azkenien, hori ere, bada modu bat, abia indartzeko. Eta seguro nago, proposamen honekin, eta Euskaldunok erronkazalea garenez, lortuko dugula. Ez da? Bale. Eta oin, atarako dugu, holan epintzen nire gidoian, horrela dago jarrita, kanpoan talde argazki bat atarako dugu, eta ondoren berriro sartuko gara barrura, eta elkarrekin egoteko tartetxo bat izango dugu, mokadotxo bat hartuko dugu, eta gainera gaur hirutzako lindegi sinatu dute konpromisoa, eta eurentzako linea dastatzeko aukera ere izan dugu. Beraz, probatu ingo dugu, eta hori ere bada. Eta nire papelen artean, gaurren nabil osofin papelekin, nire papelen artean, eta ointxe bai amaiera, gaur, hemen abian amaitzen dugu 3 asteko ziklo bat, uste dut, zuetariko matematek esan dauela, 3 aurkezpen ziklo bat amaitzen dugu gaur hemen. Hasi ginen duela 3 aste arratian, eta arratia da beste egitasmoen ama, nola baita esatearren, arratian jarri zan martxan olako sustapen proiektua, hortik salto egin genuen Durangaldera, eta Durangaldetik etorri gara Txorierrira. Eta lehen, Aitorrek esan duen moduen, gureko genke honekin aurrera egitea, eta beste leku batzuetara ere, abiatutako proiektuak, leku batzuetara ere joatea. Eta lehen esan du zenbakiak apur bat ematen dauela ere, tamaina, zertan, erozer. Momentu honetan, 3 aste ekitaldi horiek amaituta, 100 enpresatik gora ari dira sustapen, ari zarete sustapen proiektuetan, eta aurten, 2025an, guztira, 24 enpresa berri sartu dira. Enpresa anitzak, langile asko bere baitan lortzen dituenak, eta hau, gurot esatea, bide hau ez gabizela gu bakarrik egiten. Hemen zaudeten guztioi, babesleak, enpresak, atzetik daukagun ekipo guztiak, eta hori, uste dut hori ere esan behar nuela gaur, eta hori ere ospatzekoa dela. Eta azken kontua, euskeraren eguna. Egunero da, eta ondino badaukagu horretaz gozatzeko hilabete honetan aukera. Bihar bertan, zuetariko bat baino gehiago, Durangoko azokan egongo da. Eta Durangoko azokak ere ematen digu aukera, euskaraz bizitzeko eta euskal kulturaz gozatzeko. Mila esker, ondo pasatu eta lanera.